Orain dakau temporadan antxua. Hemen dazkau getaiarrak ekartze ditu eta bisi-bisiak ailatzen zaizkigu zilar kolorezkoak. Eta ikusita bakarrikan ja ikusten da oso kalidade ona dakala. Gero adibidez, legatzan fijatzeko arraian kalidadea biratu behar dugu bere brillua, bere koloria, begillak, bisiak, zakatzare bai, ikusten dugu gorria, freskoa dagola. Adibidez, oso importantia da biratzia hori arraiai. Hemen dakau, eta bere begillak, bisiak, eta bere brillua, brillantiagon berdu arraia. Oraingo fresgailuak etxian oso kalidade onakoa dira. Asko takske bere bandeja freskoa gordetzeko lekua horrekin fenomeno egoten dira. Baina normalian ez dago arazorikan etxian. Gaina nola arraia egunero dagoen berria, ez da eraman berere etxea aste bat aguantatzeko arraia, baizik eta egunero dakau arrai desberdina, eta ez da bihar horren beste egunetan gordere etxian. Eta orain erakutzeko izket beste arrai batzuk pixkat desberdinagoak. Gaur adibidez hemen dakau Muxu Martin bat. Baitare ditzaio erderaz Pez de San Pedro. Pixkat berezia da, buru handia da, ez da egunero ikusten arrai hau. Pixkat zatarrarpegia daka. Hau normalian labian eta parrian egiten da, gero refrito txiki bat bota gainetikan, da oso goxoa gelditzen da erreta. Baitare erretzeko dazkau rodabailuak. Hau ja ezagunagoa da, baitare parrian egiteko de lujo. Edo animatzen baldin magea, bisigo batzuk. Bisigo hauek adibidez gaur Galiziatikan etorri zaizkigu. Eta bai, hemendikan etorri zaigu gaur, goizian ekarri ditugu salmonete hauek. Getaiar batek harrapatu ditu, polipolita daude. Getaiko sarguak. Baitare, hemengo arraia eta oso ederra, edozen modutan preparauta. Kuriosidade bat bezala, arrai honek daka gauza bat bestiak ez dakena. Hortzak. Ematen du konejo badala, ikusten ze hortza handia dazkan, eta batzutan ere gustatzen zaizkigu kapritxo batzuk ekartzia jendia pixkat tentatzeko. Adibidez, gaur dazkau karabineruak, baitare dazkau zigala batzuk, nekorak, txangurro batzuk, post pixkat eramateko etxea. Beste tema bat arrandeitan ibiltzegia burrukan da anisakizen tema. Anisakiza itxasuan dago. Orduan, arrai gehienak edukitzen due. Orduan, importantia guretzako da ze zonetako arraia dan. Porque itxasua dago zatituta zona desberdinetan. Segun nungoa dan arraia, garbilagoa o zikinagoa ateratzen da. Puertuan oso garrantzitsua da arraia eroste jutezeanian, ikusi barkori ze zonetan ibilidan arrantzan. Laugarrengo zona oso zona ona da eta arraia garbila ateratzen da. Horregatik daude diferentzia asko, legatz bat, zona batekua edo beste zona batekua, batzutan batek bestia baino doblia balio du. Guri asko gustatzen zaigu laugarrengo zonako arraia erabiltzea. Albaldin badeu, beti horrea jutegea.